Bikomtek 2000 batean sortu zen eta irabazi asmorik gabeko zentro teknologiko bat gera. Gure oinarria teknologia digitaletan proiektua garatzea da eta sortu ginenetik Gipuzkoako Parke Teknologikoan gaude, Donostin, Miramonen, eta 2021 batean Bilbon lan zentro bat ireki genuen, bertako bezeroen gandik gertuago egoteko. Euskal Zientzia, Teknologia eta Berrikuntza sarearen parte gera, zentro teknologiko multifokalizatu figurarekin. 2021 batean bukatu genuen 188, 190 persona. Hor gaude bai ikerketa alorretan, eta baita ere alor korporatiboetan. 13 herrialde diferentetako personak daude Bikonteken. Guk azkenean egiten dugu oinarrizko edo ikerketa hori egiten da unibertsitateekin eta kolaborazioan, eta gero ikerketa aplikatua egiten dugu, hori dela gure misioa, enpresei transferitzeko. Guk egiten duguna da ezagutza hori sortu hezkuntza edo unibertsitate agenteekin, eta gero hori enpresei, gure inguruko enpresei transferitu, beraiek lehiakorragoak izan daitezen. Bikonteken bere gizartearekin duen konpromisoa oso handia da, eta nik uste dut hori ikusi daitekela ingurune, kultura eta hizkuntzarekin hizkuntza sustatzeko egiten ditugun ahaleginetan, hala nola ikerketa proiektuetan. Baita ere bestalde gizarte eta gazteriaren bokazio edo zientifiko-teknologikoa lantzen dugu, bai tesien bitartez, bai kongresuen bitartez, publikazio zientifikoen bitartez, eta gero egia da, konpromiso handia dakagu gure gardentasun eta ingurumenarekin. Gure ikerketa espezializazio nagusiak inteligentzia artifiziala eta visual computing and interaction teknologian oinarritzen dira. Hauetan espezializatuz eskaintzen diegu zerbitzua sektore anitzeri. Badaukagu jendea bere ama hizkuntza euskera dana, gaztelania, baino baita inglesa, frantsesa, alemana, txinoa, eta bar. Taldean egiten ditugu bai proiektuak eta bai beste ekimenak, ez? Eta horrek, kontuan izanik 13 herrialde diferentetako jendea dakagula eta taldean egiten dela lan, baldintza bate izan daiteke talde horietan lantzen den edo erabiltzen den hizkuntzarekiko. Komunikazio ofizialei dagokionez, barne komunikazio ofizialei, horiek denak egiten dira 3 hizkuntzetan. Euskera, gaztelania eta inglesa. Baita gero, gu dauzkagun kudeak eta herramientak, intranetak, gure prozesuen kudeaketarako erabiltzen dugun eki herramienta, horiek euskeraz eta gaztelaniaz eskaintzen ditugu. Bikonteken erabakitzen, errekurtsoak eta jarriko zirela euskararen normalizazio edo sustapen hori hortan laguntzen zuen herramienta teknologikoak garatzeko. Eta hori dana, barneko prozesu bat izan da, hortik jaio da adibidez itzultzaile neuronala, 200.000 bat itzulketa egiten dituela bataz beste egunero, egunen batean iritsi zen 300.000 itzulketa egitea, 60% edo izaten dira gaztelaniatik euskerara, eta beste 35-40 euskeratik gaztelaniara. Korpusa edo informazioa behin jasota, horrelako herramienta batek lagundu dezake denbora gutxi batean informazio hori ingelesez beste herrialde batetik datorren adibidez eskuliburu baten informazioa euskeraz erabiltzeko aukera ematea, eta izugarrizko esfortzu bat suposatu gabe. Horrek azkenean zer aukera emango liguke, ez? Igual kanpotik ekartzen den edo makina baten kasuan adibidez, langileengana iristen denean, makina horren argibideak edo ekimen estra bat egin gabe euskeraz lantzeko aukera emango liguke, eta horrek azkenean baldintzatzen du lan hizkuntza, guri gertatzen zaigun bezala. Windowsen nik uste lortzen duela agente diferenteen arteko elkarlan hori ematea. Agente guzti horiek elkarlanean egoteak ematen digu aukera hizkuntzaren inguruan gu dauzkagun helburu eta interes eta nahiak mahai gainean jarri eta esfortzua konpartitzea. Batzutan azkenean hor igual falta zaigu bata bestearen nahiak ezagutzea, ez? Eta Indeusek egiten dituna da horiek danak mailaren gainean jarri
Eta nik uste dut horre esfortzuak elkartuta emaitzak onak izan daitezkela. Gero bestalde administrazioaren partaidetza oso positibotzat ikusten dugu. Gure oinarri terminologikoa, teknologiaren inguruan dagoen terminoen oinarri hori, ingelesez dago batik bat. Orduan horrek eramaten gaitu, ikerketa proiektuetan termino horiek sartzerakoan, askotan ingelesez sartzen dira. Elkarlanean izango bagenu terminologi hiztegi bat gai horiek ondo landuko lituzkena bai ingelesez eta bai euskeraz, asko erreztuko luke termino horiek erabiltzen direnean ikerketa munduan euskeraz egitea. Gure langileak edo beraien ama hizkuntza bezala eta beraien kulturaren faktoretako bat bezala hizkuntza izanik aukera ematea zure hizkuntzan lan egiteko hori motivazionala da, hori positiboa da, hori dana daukagu gustoko. Gainean nik uste elkartasun sensazio bat ematen digu. Horretaz gain, azkenean gizarteari zuzentzen dizkiogu gure produktu, zerbitzuak, eta nik uste gizarteak bai behar duela jasotzea bai ingurune industrialetik, hezkuntza ingurunetik eta abar, euskerazko zerbitzuak eta euskerazko produktuak eta euskerazko balio erantzi badaka.